Egunon, eskamutilak! Ikasturte berri honi ongi etorria emango diogu. Gaur, aspaldi gertatutako istorio bat kontatuko dizuet. Ekialde urrutiko gaitz boteretsu eta bortitz batek gizarte guztia astindu zuen. Arraza, tribu, kultura eta muga kontuan izan barik. Beldur eta zinegon olatuek osasuna eta momentu horretar arte ezagutzen zen bizimodua kolokan jarri zuten. Gaizorik jartzeko beldurra, zenide eta lagun maitatuak galdu, etorkizun zalantzagarria sufritzeko arriskuak, gizarte guztia gelditu zuen. Eta denak, haien etxeetan eta haien barnean giltzapetuta gelditzera behartu zituen. Ziur gabe eta ahul sentiaraziz. Natura eta animalien bizimodua aldiz, haien erritmotara bueltatu ziren, zarata eta kutsadurarik gabe, taupada natural eta baretsuan, gizakiek lapurtutako espazioak berpiztuz eta berreskuratuz. Denbora gelditu zen, eta jendeak bere kontroletik suertatzen ziren gertakizun eta aurrerapenak aztertu zituen, blokeaturik. Izanaren ahultasuna eta elementuenganako menpekotasuna sentitzen zuten, eta heriotza hurbil ikusteak bizitzarekiko zeukaten harremana aldatu zien, natural eta argitsuagoa bilakatuz. Beste asko bezala, itsaso, amagaztetxo bat, eguraldia noiz lasaitu zain zegoen. Bere barnean, itxaropenaren taupadak, mindutako arima berotzen zuen. Olatuek, jasatako naufragioaren aztarnak bultzatu zituzten. Bera, oraindik beldurti, itsasoak hurbiltzen zuena jasotzera hurbildu zen. Uretan islatuta, sentitu izandako tristura, mina eta gorrotoa ikusi zituen. Orain, berak zirela jabetu zen. Eguna, argitu zijoan, eta bere aurrean aurkezten ziren aukera berri horiek, behatzera eseri zen. Gutxinaka eta mimo handiz, bere barnean gordetzen zuen bizitzaren jarioa aurrera egiten utzi zuen, eta itsasoak, bueltatutako zatitsuak, jasotzen joan zen, orain landuagoak eta distiratsuagoak. Ume baten moduan, zatitsuekin jolasten ibili zen, irribartzu. Hauek, bizitako ikasketak bailira gorde zituen, bere bizitzari zentzu berria emanez. Konturatu barik, abesti zahar bat abesten hasi zen. Hondartzatik itxaropentsu urrunduz. Ez zuen euririk egiten jada. Handik urrun, gaitz honetatik eta bere olatu errepikatuetatik ihes egiten, ilargi ikasleak, beste hainbatek bezala, aterpea bilatu zuen, ahal izan zuen leku izkutu eta urruti batean, harresi altu eta zeharka ezinez inguraturik. Berritzar erasoetatik arau eta debeku, kontraesanetatik ihes egitea behar zuen. Hauek, beldurra eta segurtasun gabezia zorrarazten zioten.
bere dorrean konfinatuta, bizitza ilun eta hotzagoa zirudien, maitasun eta ilusiorik gabekoa. Airea faltan zuen, eta denboraldi bat geldirik egon zen, armadura oksidatu baten moduan. Bezarkadak, barreak, lagunak, aiton-amonak, faltan botatzen zituen. Jasanezin egin zenean, oihu egin zuen, eta argi izpi baten bila goraino igo zen. Gora egiten zuen bitartean, ingurua argitzen joan zen, hutsune guztiak betetzen. Ahots goxo bat entzun zuen urrunetik. Bere presentzia gero eta hurbilago sentitu zuen, mezu gozo eta lasaiak susurlatuz. Konfidantza galdua berreskuratzen laguntzen zioten, beldurra desarmatuz eta bere pentsamenduak argituz. Orduan, konfidantzaren indarra soartu zen, eta bezarkada batean bat egin ostean, eskutik helduta pozik irteerara bideratu ziren, atzean harresiak, kezak eta beldurra utzita. Amalurrarekin topo egin zuten, beren itzulera itxaroten ari zen. Posaren posez, hau bezarkatu zuten, eta honen altzoan eserita, ikasitakoa partekatu zuten. Bizi poza eta energiaz betetzen, helburu berrien bila joateko. Eguraldia baretuz joan zen, baina gaitzaren berragertze berri baten beldurrak jarraitzen zuen. Beste bat! Bai, hurbileko muin batean, neska talde bat berriz elkartu ahal izan zen. Oraindik, gertatutako horrekin lekuz kanpo eta zerre sentitzen ziren. Hainbeste denbora giltzapetuta egon ostean eta errudunak bilatu nahian. Hauetako bat, Maialen, perspektiba eta airea hartzeko urrundu behar izan zen. Frustrazio eta gorrotoz beterik ez zekien ongi zein norabide hartu, baina bazegoen zerbait erakargarria, eta muinoan gora ibiltzeko indarra ematen ziona. Erantzuteko denbora barik, emozio estampida batek harritu zuen, baina berehala ezagutu, eta joaten utzi zituen, zamak askatuz. Orduan, bere zenarekin topo egin zuen. Zena, Maialenen zain zegoen. Begirada batekin, elkar ulertu ziren. Laztandu zuen, bere korapiloak bigunduz. Bere zauriek, laguntasunean eta bakean irribarre egin zioten elkarri. Zuak, bitartean, lur lagundu zuen beldur gehien zuen puntaraino, eta gaitasuna zuela ikustean, bakarrik joaten utzi zuen, bere buruarekin eta lurrarekin konektatzeko. Poliki-poliki, lur, erosoago eta bere haserreaz urrun desapegatuta sentitu zen. Orduan, barneko askatasun bultzada sentitu zuen, bere zenaren gainean igotzera animatzen zuena, postasunez, bezarkatuz. Bide berriak zain zituzten,
elkar lagunduz, bizitzaren abenturan. Lurra agurtu ostean, suak isiltasunean bere haserrea entrenatzera erretiratu zen. Bere barnean, bere zena ez zuen, haren morroi ez izateko. Eta zailtasunak, energia berriztuekin gainditzeko oinarriak indartu zituen. Prest sentitu zenean, bere lotura eta beldurrez askatu zen, eta pozik korrika egin zuen bere taldearekin elkartzera. Gaitzari guda irabazten ari ginen. Danon esfortzu eta adoreari esker. Familia topaketen garaia heldu zen, besarkadak. Oraindik zalantzazko musuak, tribua berriz elkartu zen. Epealdi luze honetan, faltan botatako hori guztia aintzat hartuz. Komunitatea, herrizkan, denek bere tokia zuten. Denek beren lekua berriz okupatzen joan ziren. Jakintsuenek gertatutakoaren inguruan euren iritzia ematen zuten bitartean, oraindik euren gorputzean minen bat amorrua edo haserrea gordetzen zuen pertsonek, apurka-apurka beren gorputzetan sentitzen joan ziren. Besteen laguntzaz, korapiloak askatzen joan ziren, berriz mugitu eta aurrera egin ahal izateko. Beldurrak astindu, txarto sendatutako zauriak agurtu eta zoruan koloretako astarna utziz joan ziren. Erdigunean kolorean hitzetako multzoa batuz. Han, galerak, gaixotasunak, ziurgabetasunak, hausteak eta doluak utzi zituzten. Joandakoak agurtuz, eta beren memoriari ohore eginez. Iluntasun garaian, danoi argitu eta lagundutako sugarra pizteko momentua heldu zen. Orain,
esku jakintsu batzuk erabiliko zuten sugar hori, eraikitzeke zegoen etorkizuna argitzeko. Zaharra eta hildakoarekin sortutako errautzak goiz emankor eta berpiztua elikatzeko erabiliko zituzten. Sugarrek tribuaren bihotz kolektiboa berpiztu zuten, bat zela sentiaraziz, indartsu eta aske, energia berriztua zuen taupada batekin. Hauek, han zeuden guztiak, goratu eta zamak askatzera lagundu zuten. Beren bihotzetan dantza, kantu eta bizitzaren ospakizunerako espazioa eginez. Kontaktu eta elkartrukeak, norbere bihotzean biltzera eta etxerako buelta sentitzera eraman zien. Ikasketa hauek guztiak ilusioz betetako bidaia berri bat egiteko hegoak eman zizkieten. Handik haratago zerbait zuten zain. Animatuko gara ezagutzera?